naiz, Zubiarte Euskaltegitik etorri naiz. Zubiarte Euskaltegia, Nafarroako Euskaltegi publikoa da, Nafarroako gobernuko Euskaltegi publikoa da, 15 urte dara magu, oraingo egoitzan, lehenago izan gara beste egoitza batzuta, baina, bueno, hori ikusten denez, ba, bueno, 2.200 ikasle inguru ditu urtero, hogei irakasle eta lau modalitateko ikastaroa pixkat idei bat egiteko. Bueno, nire presentazioa ez da petxa kutxa, baizik eta nire kaxa. Da, egin dut hola pixka bat harinago egiteko. Ordan laburki, gure aportazioa oso xumea da, baina bueno, laburki da alderdi kudeaketan alderditik dator. Eta da nola osatu dugun sistema bat, ba, matrikula modelekin batera lotzeko eta guk kudeatzeko pues, taldeak eta gero, pues, ja horren ondorez, taldeak eta didaktika arloa dator. Orduan, gu genuen, Moodle hasi ginen, implantatu genuen Euskaltegian, eta lehenago bagenuen database bat, pues, akceso, database bat, pues, hor matrikula egiteko, egiten genuen Euskaltegian, jendea tortzen den, hilara aderrak montatzen zituen, izena ematen zuten, pues, betikoa. Eta, bueno, pues, pensatu genuen sistema bat, batetik errezteko automatrikula jendeari, eta bestetik konektatzeko database hori Moodlekin. Vale, hori da ideia, ezta. Orduan, enkargatu genion enpresa bati montatzeko pues, database bat, eta hori Moodlekin lotu. Javixer enpresari enkargatu genion, hemen dagoeneko gure artean, eta haiek egin ziguten database bat, eta horrek errezten zigun batetik jendea matrikula bere kabuz egitea, orain ja ikasle gehienek etxetik egin dute matrikula, Euskaltegira etorri gabe, oza, kendu dugu, pues, kolpe batez, kriston lana, kriston movida, ordaindu ere egiten dute orain ja gehienek etxetik eta dena online, eta, bueno, hori da database, ja registratzen dira, edo balin bat daude ja sartzen dira, aukeratzen dute ikastaroa, ordutegia, ordaintzen dute, eta gero ukor ditugu ja ikasle guztia registratuta. Bale, orduan, hau egiten dutenean, oia, automatikoki ja Moodlera igotzen dira irabiltzaileak. Baina orain, urrengo problema dator, nola antolatzen ditugun ikasle guzti horiek. Mailaka, ordutegika, modalitateka, eta bar. Orduan, horretarako, erabiltzen dugu sistema oso simplea. Eta da, guk hartzen ditugu erabiltzaile hauek, kopiatu egiten dugu kalkulo horri batean, irikitzen dugu kalkulo horri bat, eta itxasten dugu, eta hortik hartzen dugu erabiltzaile izena, eta horri erantzten diogu, gero guk Moodlen sortu dugun, bueno, pues, manualki sortzen dugun sistema bat, guk kohorteak, ja, hori ja pixkat Moodle ezagutzen duzuenak, ba, kohorte sistema dago, guk kohorteak antolatzen ditugu taldeka eta ordutegika eta bar, eta gero egiten duguna da, kalkulu horri horretan, erantzen diogu, erabiltzaile izenari, erantzen diogu, bueno, ze talde tokatzen zaion. No, hori da, kopiari pegar, basikamente, oza, ez da, oso oza erreixa da. Naizari azaltzen oso zehazki, zaren ez dut uste orain asuntoa denik. Orduan, guia, korte horiek sortuta ditugu Moodlen, orduan, egiten duguna da, behin ja kalkulu horri ja sortua dugunean, egiten duguna da, CSV artxibategi bezala esportatu, eta hori Moodlera igo. Eta horrekin ja, egin duguna izan da, ikasle guztiak, ja, antolatuak izatea, mailaka, taldeka, tarala. Eta ja, pues, bueno, horrekin ja, badaukagu ja, ikasturte oso antolatuta, bai? Hola, oso labur eta azkar esplikatuta hori da, guk egin duguna. Bueno, pues horren ondorioz, bueno, ba, matrikulazio prozesua errestu da pilo bat, baditu ere bestelako arazo batzu, badakizu ez gertatzen den, informatikarekin. Baina, bueno, orokorrean errestu dugu prozesua, gure gestioa arindu da askorren ondorioz, horren kontrol gehiago dugu, pues, ikasle eta talden, bueno, pues, garapenari buruz, ikasturtea antolatzeko orduan, eta, bueno, horrez gain, ba, lortu ditugu gore, pues, beste lorpen batzuk, eta, bueno, hori da dena, ez dakit, hola labur esan da.